Gari, zuk World Tourra ezagutu duzu, zu Euskaltel Euskadiko kide izan zinen, eta berriro, ez World Tourreko talde batean, baina bai World Tourreko lasterketetan izango zara, berriz ere lasterketarik honetan izango zara, etxeko talde batekin, Euskadi Muriasekin. Gari, nola begiratzen diozu, 2018 honi? Gogotxu, Gogotxu, itxaropentsu, eta zuk esan dezun bezala, ja mailaz nola igo gehan, honek bentaja batzuk egongo dizkigu, etxeko guretzako importantea den itzulian egotea, eta uste hori bereskuratzea guretzako oso importantea izan dela eta afizuantzat baita ere. Azken aldian 2013 urte ez geroztik, Euskaltelen desagerpena eta gero, itzulian ez da euskal talderik izan, urrenak hemen egoten gu izango gobea, eta nik uste hortaz jendea oroituko dela, iragatzen. Merez izan du, aurreko 3 urte hauek hemen egiten. Bai, dudik gaur, eta zerbait handia lortu dugu, hauzoz pauso, poliki, baina behingoz, hemen gaude eta garrantzitsua izango da, munduko lasterketa honen egotea.